eta beradator edabideak hizkuntza lantzeko tresnak. Da nik uste dut azkenian egingo garela danok trebeak e, etan, eta horrek eta... Ez da ki ze sartu nahi dut eta el pen rai este famoso. Bide batez nik nahi dut hazi hor oneri eh, komentatu. Berak esan duenetik, ezkerrak emon denoi, amen, aurrera torzareten noi, ez da? e, hemen jartzeagatik. Den hori kostatzen zaigu, hemen aurrean jartzea. Baina, bai, sartu dut, baina ez dakipa hemen... E, eta orduan, e, bueno, hori eskarrak eman. Ze, hemen ireki, bai, hemen ireki, eta e, Naiz eta niri iztestez emon eskerrak. Eta hori hemen barruan gelitu zait. Zekaro, azkena da zenez, imaginatzen dut horren beste eskola, egon garen ez hemen, ba, niri heldu jatenean ja nekatuta egon da. Eta orduan esango zuen, ba, bueno, horrem eskola batera. Igual hori izango zen gauza, nik ondo ikusten dut eh, gauza batzuk, ero jardunaldi hauek egitea, baina agian eh, ba, gauza asko dire, ez? gauza asko dire edo ekintza eh, asko dire, ba, ba, batean eh, minutun kontatzeko, eta igual ba, egun bi behar genituen, eh? goiz bi bat baino. Baina, bueno, idea oso hona da, elkartrukea egitea, eta uste dut horrek merezi duela, txalokatzea nereari eta berritzeguneari. Eta den hoi, bueno, gu haien gatoz, eta izan zenean zer nahi genuen apurtxoa saldu, ba, pentsatu genuen, ba, bueno, apur bat eh, Ez bakarrik idazmena, naiz eta tal honetan egon, baizik eh, ahosmena be bai, ezta? Gauza guztiak gusti, dekiela kurrikulunean euren tokia eta ikusten dugunez da postu naiz. Ba, ikastetxe guztiak hemen zaudetenok, ba aipatu duzuela ahosmena landu behar dugula, aurkezpenak egin behar ditugula, umea trebatu behar ditugula horretan, segu ez ginen izan trebatuak eta horregatik gaude gauden moduan, eta gaurko gizarteak eh, behar, de, behar da bela, ez da, da posten azorrekin. Bueno, Gu aspiron daugeta emeretzi hor ikusten dozu emagaren, eh, eta bizaretan kokatu gauza. berri sistema eramaten dugu eta kalitate eskuntza ere bai. Argazkitzuak ipinituz, porque una imagen bale mazuzke mil palabras, eta gainera, Horrez aparte, pentsatzen dut, ba, apur bat e, politagoa egiten dela. Gure amaraberri sistema honetan, lehen e, mirarik ere aipatu duen, ez, bueno, ba, zertarakoa da e, ezaguarri metodologiko bat. Da zergati, ba, bueno, ba, ikusten dugulako ikaslearen interesa eta motivazioan oinarritu behar garela. Bai? E, jardueraren, edo edozen jardueraren irtera bat izan behar da bela, ekintzak bizitzari lotuta dagoela, ez e, gerokoa, baizi momentukoa ere, ebre gozatzeko egiten da benagaz, antolamendua, antolamoldearen atala dala eta pentsamendua ere sortarazten eh, du, e, kontrastak eta horrek ere moa, ere moa bihurtzen delako eta kritika bat e, eraikitzen doa, Eta gero bebai nahi genuen hemen ikaste gure ikastetxeko hizkuntza trataeran, beste batzuk hitz egin dute euren agaz, ba gurean ere aipatzen dena da puntu beste batzuen artean ikaslearen ezagutza eta interesetik hurbil dagoen informazioa ulertu hautatu eta prozes, eh, prozesatu iturri eta teknologi ezberdinak erabiliz. Horre importantea dela, ezta? Gaur dena. Beraz, guretzako, eh, ba, hain importantea diren edabidea deitzen zeguna, dire ardaz nagusia gure hizkuntza lanerako. Eh? Eta hor dela beba importantea esaten dugu inputa eta aiputa. Eta hor e, ikaslearen hizkuntzekin izan behar dugu kontatu behar bestekoa eta kalitatezkoa izatea segurtatu nahi dugu. Eta kalitate horretan, ba, guk zer ikusi asko daukagu irakasleok, eh, elduak eh, ikaslearekin elkarrerakintzan jokatzen duen gidari papel hori, batetik bere izkera eredua delako honentzat, eta bai ere ikasleekin solasean erabiltzen dituen estrategiak, eh, baldintzen duelako hizkuntza hori eraikitzen. Eta kantitateari dagokionez ere, eh, ba, hori bebe bai azpimarratu nahi dugu, umeak eurek erabiltzen hizkuntza erabiliz egituratzen doa hizkuntza, ez? Hori izan du zuen hasematek ez damen, hemen, ekinez, gauzak eginez ikasten dira eta horrela e, finkatzen dira. Ahozko hizkuntzan, e, balde batetik deko eguneroko e, erritoen eta ohituren inguran sortzen dena. Gai arina dira, tratatzen direnak eta eguneroko kontuekin zer ikusia dute. Hemen dauk gouz imagenak irrati batena, eh? edo umetxo bat, eh, koletiba bat egiten duenean edo bat ama datorrenean ezta. Da? Hauzki hizkuntza honetan, eh, ekintza garatuagoa da, lanaren inguruan ematen da bai, iztegia espezializatua desberdina dagoela, ezta. Da? Eta hemen barruan, ba bebai hemen batek aipatu du irratia eta hori, ez? Nik Aberre eztagi ia zabaltzen den eintzetamen, hemen elik ese maravilloso eta ia ino aparece. Pero no os preocupéis porque tengo, eh como siempre es el andadorín. Eh uki behar dela nunun atzean eta, ¿está? Ia ba, beste leku baten dekotena, zenai do zueri irakutzi. Zeiake entzun dogun honen e, beste gaur, ba, uste dut polita izango litzateke la, mm, entzutea eta ikustea. Zelen batek komentatu duenean hemen grabazioak eta ondo dago zela ikustea, ezta? Ba, a ber, entzuten bada, entzunal izango da. Heyo, heyo. Jose Antonio hori eh, jubilatu kubilatu eginda zuberte auki du eta irrati zaio berezi bat egin genion. Eta, bueno, momentu desberdinak ez dut amen denpora ikusten, baina nahi nuen zueri erakutsi, eta, bueno, a bere, ikusteko. Kaixo aien irrateko, irratiko entzuleak. Gaur egun berezia da irrati Egun triste eta posgarria. Tristea gaur gure irakaslea den Josantonio Maratzetxe Barriaren azken irratza joa delako eta bestetik polgarria berak bizitza berri bat aztera doalako merezitako jubilazioarekin. Eta naiz dut emango, eh? Bueno, jarra goaz. Aierde izan zure eskola bakarra? Ez, es. ez, ez. Magisteritza matxune banean, gazte egine bazan ikasketak, Eta gero, Bermioko ikastolan egon nintzen, orain, eleizalde deitzen den ikastolan hil urte. Gazte izen egin ebazan ikasketa, eleizalde egiten zen. Azte beteko, irte erabate egiten zen. Eta bide egiten zen. Ordo asko giko ditu libre, libre, baina, bueno, ez dut agenda bete orain baina, libre, baina, bueno, ez dut libre. Ikusi, bueno, ez ikusten duzuen ez, ez da, bueno, ba, hori da irrati zaio bat, egiten duguna, eta hori egiten dugu astero, astero, astero iru, iru, aldiz, eh? E, e, nagusiak egiten dute bat, eta txikiak e, egiten dute beste bat. Gure irrati zaioa ere entzun daiteke, apurtsua bentset inguruan, ez gernika osoan, baina bai inguruan, eta e, hori, da beste alde batetik, nahi zuen erakutsi eta zen idatzizko izkuntza ere, eh? ba, lantzen doguna e, izkuntza registroak, e, idazlearen intentsioak, hartzaia kontuan neukita, ba, beste badaukagu ere komentatu duzuena eta da, ba, aldizkariak, ezta. Guk egiten dugu amabosten behin aldizkari bat ateratzen dugu, e, deitzen da zirzart, gure aldizkaria, eta gero iruile betero, lumope aldizkaria, ba, eh gurasoentzako eta denantzako eta txikiue honetan ere altzatzen doguz gure lanak ba hori gabasi horren moduan baina ez da bakarrik irugarren ziklokoak e, bai egiten dute grabazioa, bai egiten dute euren montaje guztia, ze hau indan montajea ez du egin irakasleak, egin dute irakasen laguntzaz, noski sozetarako gaude eta ordaintzen dauzkue, baina eurek, eurek ikasleak egin dute, horretan dago programa bat, eta hor ikusten duzuenez, erabiltzen dute nik hemen ekarri ditut, bueno, bat mateki, nahi badu ikusi, aldizkaria, daukagu zenak, eta umeak eurek e, egiten da bezenak. Bai? Eta hau da gure, e, et, hemen igoten dugu zirzat aldizkarikoak, eta hemen txiki web daukagu, eta bertan sartun, eta ikusi daiteke, ba, ipintzen dugu zenak. Beste barik, eskarrik asko, eta beste bate arte, eskarrik asko. ¿Tiempo la de Quilondo? Bueno, sí. va, es que, ostras, ah, ah, agua. Álava. Álava. <laughs> no, tibia, Bueno, ya más.